Lotxe eta lotxen egunerokoa. Kaixo lagunok, itzuli naiz voluntariozatik eta etxea hankasgora aurkitu dut. Nola, lotx! Baratzaren kontua konpondu behar duzu berandu baino lehen. Esan dizut, somorroz beteta dagoela? Ui, ez. Orain beste lanbide bat probatzen ari naiz. Lotx oso azkarra da eta tratu egin du potxekin baratzeko ardura berak hartu dezan. Eskerrak Xabi Zaundekin tratuen inguruko kondaira bat ezagutzera joan den. Ikasek lehen esan bezala, tratu bat egin horretik ondo ezagutu behar da negoziatzen ari zanen hori, bidegarri eta bidezkoen edo ez. Bestela begira herritarrei gertatutakoa. Ba, arrazoi osoa duzue. Lotxekin tratua berregingo dut orain. Konpondu dut tratuaren arazoa lotxekin. Baina, bueno, orain beste arazo txiki bat daukat. Sopa guztia inorrez duteta dago baina? Tira, baratzaren kontu honek ekarri duen azpila ikusi nahi baduzue, ez galdu gure hurrengo atala. Makusin! Potxe eta lotx, ikusi, makusin.